Unai Esparza, lehenengo Euskalduna bidazo itzulean zorionak, huelunek sorpresa egin du, lehenengo Euskalduna izatea itzuliontan ez da makala, eta zuek lortu duzu, zorionak. Eskerrik asko, bai, bueno, itzulia ezen ondo hasi, denbora gehiagi galdu genuen irri sarri lanen, baina, bueno, rekorrido honekin ematen du aukera huelta emateko, eta behintzat lortu dugu lehenengo Euskalduna ez dela gutxi. Gaurkoa eromena eta gogortasuna izan da. Bai, hori da, hasiera-hasieratik kristona abiadura egon da. Aritxulegin ja nagusikoak hasi gea egurra ematen, eta bueno, azkenean boskote hori junda erlaitzen, eta bueno, bigarren talde txoan sartu gea, eta oso pozik. Zorionak. Eskerrik asko zuei.